Orain Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria den Josu Reparaz dugu gure platoan. Kaixo, Josu. Kaixo, zer moduz? Ongi, oso ongi. Eta zu? Primera baita ere. Baita ere, ze ongi, posten naiz. Bueno, gaurkoan etorri zara pixkat oinez basoa proiektuari buruz hitz egitera, ez? Abenduaren 3an Orreaga Fundazioak sari bat eman zizuen pixkat proiektu honi, goraipamena egiteko edo. Bai, hori da, diozun bezala, guretzako izan zen oso berri ona. Orreaga elkartea bezalako elkarte batek gure proiektu hau omendu nahi izateagatik. Erakunde honek ere Nafarroan lan egiten du euskararen alde, euskal kultura zabaltzeko eremu desberdinetan, eta gugan fijatu izana guretzako benetan ohore bat izan zen. Orduan, zer moduz joan zen, abenduaren 3ko omenaldi hori? Ekitaldia izan zen agia oso polita, oso rikoia, oso hurbila, eta guretzako izan zen hori, ez, momentu, benetan ez dakit ez, berezi bat. Ez gara gizarte honetan oso emanak gauzak eskertu eta baloratzeko, eta kanpoko pertsonek holako gure proiektu horretan fijatu izanak guretzako hori, ez, asko suposatu zuen, eta ikustea momentu horretan nieko lehendakaria, ez, Elena Zabaleta eta Marta Igoa dela egitasmoaren bultzatzailea eta Nafarroaintzeko koordinatzailea saria jasotzen, niretzako izan zen ere benetan oso hunkigarria. Gainera, pixkat honen arira ere proiektua aurkeztu zenuten, ez, hitzaldi baten bidez? Bai, orduan Orreaga Fundazioak sariarekin batera nahi izan zuen, egitasmo hau gizarteratzea eta ezagutzen ematea, eta antolatu zuen hitzaldi bat Kondestablaren jauregian, eta hori izan genuen azterga, oinez basoa. Nafarra oineza denok ezagutzen dugu, baina agian oinez basoa oraindik ere ez da ezaguna, ala geroz eta gehiago? Badakizu oinez basoa dela Nafarroa oinezen baitan dagoen egitasmoetako bat. Nafarroa oineza ez da egun batetara mugatzen den festa, urte osoa hartzen duen festa bada, eta hor hainbat mugarri ditugu urtean zehar. Horietako bada oinez basoa, beste bat da artea oinez, horrek jartzen du balioan gizarte honetan dauden gure sortzaile artisten lana, jartzen dutelako beraien lana gure eskuetan guk landu dezagun, eta baita ere ikastolei eta Nafarroako euskarari aitortza egiteko modu bat delako. Hor daukagu ere txikiak handu egitasmoa, eta guretzako ere oso proiektu kutxuna da, bertan jartzen dugulako munduan dauden hainbat hizkuntz txiki eta gutxituren balioa eta onditasuna hor mahai gainean. Eta nola ez, oinez basoak ere gurean badauka toki berezi bat. Eta duela zenbat urte sortu zen proiektu hau, eta pixkat nola sortu zen, ez? Bai, proiektu hau martxan jarri zen direla 10 urte, eta sortu zen geneukan kezka batengatik. Nik uste dut jasangarritasuna bai dela ikastolok izan dugun kezka bat hasieratik. Beti saiatu gara gure hezkuntza sisteman balio hauek lantzen, saiatu gara betidanik ikasleak sentiberetasuna izaten naturarekiko eta bere zainketarekiko. Beti esan ditugu, gure egitekoen artean zegoela errespetua garatzea, errespetua norberak bere buruari, errespetua besteei, ezberdinei, eta baita ere errespetua ingurugiroari. Orduan, bageneukan nolabai sentiberetasun hori direla urte asko. Baina gero, izan ginen ere oso kontziente, Nafarroa oinez bezalako festa erraldoi batek sortzen dituela ere inpaktuak naturan, sortzen dugu kutsadura, mugitzen ditugun, garraioekin, kotxeekin, autobusekin, oran kontziente ginen horretaz ere. Eta egin baziren ere aurreko urte askotan zaborren biltze sailkatu bat, eta hori sustatzen joan baginen ere baso berrerabilgarriak txertatuz festan, nolabait plastikoaren erabilera asko mugatuz eta bar, ikusi genuen posible zela egitea beste ekintza esanguratsuago bat, eta Nafarroa oinezak ospatzen ziren herrietan baso bat landatzarena sortu zen. Etzen erreza izan, zertarako behar duzu lur zail bat, behar duzu parte askoren implikazioa, ez? Bertan parte hartzen dute herriko udalek, erakunde garrantzitsu bat dira, garrantzitsua da Nafar Gobernuko partaidetza, eta gero zuhaitz horiek guztiak
babestu eta erosteko ere, hainbat eta hainbat ikastola hartako gurasoen, langileen, inguruko enpresen elkarlana izan dugu. Orduan horrela sortzen da egitasmo hau, eta lehenengo zuhaitzak landatzen dira Arbizuko eremuan, Arbizuko basoan. Baso hori sortzen da bi ikastolen arteko loturari esker edo elkarlanari esker, eta izan ziren Etxerriko Andre Mari ikastola eta Tarrabiako Padeziganda ikastola. 2010ean ospatu zuen Nafarroineza Padezigandak, etzen posibilizan momentu hartan oraindik ideia oso berria zelako gauzatzea eta lekutzea baso hori Atarrabian eta egin zen Arbizun. Landatu ziren oso baritate desberdinak, eta baso honek izan du gero bere bilakaeran, sortu delako ere olako ur putzu antzeko bat, eta bertan igelak ari dira sortzen. Eta gainera, igel berezi bada, desagertzeko arriskoan zegoena, eta ja nolabait baso horretan bota ditu sustraiak, eta orduan hori da sortu genuen lehenengo basoa, guretzako beti oso berezia den baso bat, eta ondoren etorri dira Nafarroinezak egon diren toki guztietako basoak. Momentu hauetan zenbat baso? Momentu honetan sortu dira ja 11 baso, 11garrena orain hasiko da sortzen Lizarran, eta esan behar da baso guzti horiek direla oso desberdinak. Adibidez, Baztanen egin zenean Nafarroineza, sortu zen oso baso berezia. Bertako bi zuhaitz espezie desagertzear zeudenak, ez ditut orain gogoratzen izenak, horiek berreskuratu ziren eta landatu ziren Baztango bailaran dauden adina biztanle. Landatu ziren, 9.000 zuhaitz inguru, asmo horretan, nolabait hori, balioan jarriz hori, eta baita ere, momentu hartan berreskuratu zen ohitura bat, non etxe bakoitzak ere egiten zituen zuhaitzen haziak, eta hortik sortzen ziren zuhaitzak gero landatzen ziren. Orduan izan zen oso uztarketa polita, galtzear zeuden bi barietate landatzearena, eta bailaran hain garatua eta hain polita zen, eta ere desagertzear zegoen ohitura hori berreskuratzearena. Eta horrela joan gara, tokian beti zuhaitz ezberdinak landatuz eta baso ezberdinak sortuz. Zangotzan adibidez sortu zen fruituak ematen dituen baso bat, hau da baso jangarri bat, eta erabili zen hortarako antzinan zabortegi izandako bat. Orduan, joan gara ere berreskuratzen nahiko kaltetuak zeuden eremuak. Gauza bera egin zen Lesakako eremuetan, sute batek suntsitu zuen basoaren zati handi bat Nafarroineza ospatu baino 2 urte lehenago, eta toki hori berlandatu zen eta berreskuratu zen. Horrameti joan gara nolabait hori kontutan hartzen non sortzen zen basoa, ze behar zituen inguruak eta zer egin genezakeen ere Nafarroinezeko baso horiekin, inguruko natura hori berreskuratzeko eta baso horiek balioan jartzeko. Gainera, ez da bakarrik joan eta landatu, baizik eta gero ere jarraipen bat egiten duzu eta jarraitzen duzu lantzen. Jarraipen bat egiten da, eta baso honek eduki du egia da, oso harrera ona, ez bakarrik landatu den ikastoletan, herrietan, unibertsitateak ere oso begionez hartu zuen egitasmo hau, eta daukagun sustatzaile garrantzitsuenetako bat. Bertako departamentu bat, NATO Zientzietaz arduratzen departamentu batek jarraipena egiten du, eta Adiez da Fallako basoa dago monitorizatua. Eta egiten zaio jarraipen bat, eta egin dira esku hartze didaktikoak, egon dira unibertsitateko irakasleak ikasleekin, baso hori da oso bizia, ze hori hasi ziren ikasleak beraien eskurtsoak landatuz. Eskurtso horiek ikastolan bertan ikusten da nola jaiotzen diren, nola joaten diren handitzen zaintzen dituzte, eta pasatzen denean 2 urte edo jarraitzen dute zuhaitza horiek landatzen. Beraz, basoa 2011 urtean sortu bazen ere, hango Nafarroineza egin ondoren izan du jarraipen bat. Eta, hiltzen diren zuhaitzak ere
berriz aldatu egiten dira eta ikasleak mantentzen dute baso hori bizirik. Eta ikusgarria da, baso horrek 10 urte ditu, 10 urte hauetan ze bilakaera izan duen eta nola joan den ja gorpuzten eta hori dago dokumentatuta. Eta baita ere dago monitorizatuta eta ikusten da zenbat CO2 isurketa berreskuratzen dituen basoak eta bilakatzen dituen elementu osasuntsuan. Beraz, nik uste dut proiektu honek badaukaela hori oso garapen zabala. Eta unibertsitateak sortu zuen ere dokumental bat hau guztia azalduz, eta badago ere Natusfera izeneko eremu bat proiektu honetan, non ikasleak sartu ditzaketen topatzen dituzten barietateen izenak, izen zientifikoa, deskribapena, eta baita ere, aztertu dute, baso hau sortu zenetik, zenbat animalia desberdin joan diren ere agertzen, zuhaitzak handitzen joan diren heinean. Eta proiektu hauekin joan gara ere baita ere bereziki saguzarrentzat kabiak eta kaiolak sortzen, nolabait hori naturak dituen elementu desberdinak, zuhaitzak, animaliak, gaztiak eta bere tokia izan dezaten. Egitasmo bizi bat da, azken finean? Hori da, bai. Beti dago aldatzen, mugitzen, adibidez Tuteran ja 2 baso sortu dira, egon direlako bi Nafarroinez tarte honetan, eta 2 basoak dira oso desberdinak. Eta beti saiatzen gara egokitzen eremura eta noski bertan egon daitezkeen zuhaitzak landatzen. Eta noski gero zuhaitz horiek beti badugu helburua hori izatea helburu didaktiko bat eta gero eta gehiago gizarteak balioan jartzea. Zuhaitz bat landatzen duzunean ari zara gauza etorkizuneko gauza bat egiten eta ari zara hori mugarri bat ezartzen ere hor bidean, eta hori handitu egingo da, eta hori da, guretzako metafora bat ere bada zuhaitz bat, zuhaitz hori handitzen duan heinean, gure konpromisoa ere handitzen ari da ingurugiroarekin. Aipatu duzu nupetik neurketak egiten dituztela, eta orduan Nafarra oinezak sortzen duen kutsadura konpentsatuta dago, esan daiteke? Begira, hori bai dagoela aztertuta, ari da, oraindik ez badugu ere guztiz konpentsatzen, gaude ja oso hurbil hori konpentsatzetik. Eta bai ditugu datuak, Nafarra oinezak baditulako hainbat festa, eta bada adibidez San Ferminetan egiten dena, eta hor bai ditugu datuak nola joan garen hori sortzen diren kutsadura elementu guzti hauek nola joan den berrerabilpena handitzen, nola joan den zaborren bilketa antolatu hori bideratzen, hor badaude datuak, eta egia da hemen Iruñerriko mankomunitateak izugarrizko apostua egin duela gurekin ere, eta beraiekin elkarlanean proiektu honek hartu duela ere balore garrantzitsu bat, esan nahi dut, hartzea ardura sortzen dugun zabor guztiarekin, hori txikitzen saiatzea, plastikozko elementuak gero eta gutxiago erabiltzea, eta orduan hori bai daude datuak, eta hor egia da azkeneko 10 urte hauetan egin den bilakaera dela izugarria, sortzen ziren zaborrak orain dela 10 urte eta orain sortzen direnak ez dute zerikusirik, eta sortzen diren zabor horiek duten trataera eta daukaten bilketa selektiboak ere ez dauka zerikusirik. Orduan esango zenuke hasierako helburu horiek bete direla, behintzat betetzear daudela? Bueno, nik uste dut hori ari garela bidea egiten, nik uste dut gauza asko egin direla, ze oinez baso hauei esker ja dagoeneko landatu dira 50.000 zuhaitz Nafarroan. Badirudi erraza dela, baina 50.000 zuhaitz landatzea asko da, eta nik uste dut benetan gure ikastolon identitatearekin bat egiten duen asmo bat dela. Aipatu duzu, hitzaldi bat egon zela, aipatu dugu Kondestable Jauregian, nik uste dut hango sarreran komentatu nuen niretzako esanguratsua den gauza bat, ze munduan egon dira saiakera asko naturaren zainketarekin, konpromiso horretan lan handia egin dutenak, eta jarri nuen adibide bat, niretzako artezalea naizenez geroztik ere
Hori, niretzako oso garrantzitsua dena. 1985ean, Josep Beuys izeneko artista alemandar batek egin zuen honelako interbentzio eskuhartze artistiko bat oso berezia. Bera ordurako zen Alemania artista izugarrizko ospea zeukana, izugarrizko garrantzia zeukana. Mundu guztiak ematen du bere izan dela 20. mendean egon den artistarik iraultzaileenetako bat eta garrantzitsuenetako bat. Eta gonbidatu gisa egin zuena izan zen hango dokumenta egin zenean, 5. dokumenta egin zenean, museoko atean, utzi zituen pilatuta 7.000 basaltozko harri pieza handi. Eta zeukan instrukzio bakar bat, ezingo zirela inola ere kendu pieza hori denak, harri hori denak hor aurretik, bai Alemanian edo bai munduan barna 7.000 zuhaitz, eta zuhaitza ziren bereziki haritzak, landatzen zen bitartean, eta horrela ditzen zen bere interbentzioa, 7.000 haritz. Orduan badago horren inguruko dokumento bat, eta joan ziren zuhaitz horiek landatzen, bai Alemanian, badaude Estatu Batuetan, Nueva York badago kale bat ere, eta orduan landatzen zen haritz bakoitzaren ondoan, ezartzen zen basaltozko harri horietako bat. Eta, 5 urte kostatu zen 7.000 pieza horiek museoaren aurretik kentzea, berak ez zuen bere obra hori bukatua ikusi, bere jarraitzaileek eta bere kolaboratzaileek bukatu zuten obra hori 5 urteren buruan, bere urte bat lehenago hiltzen. Eta nik uste dut, harri horiek hor aurrean zuten helburua zen pertsonengan kontzientzia garbi bat sortzea. Ze garrantzitsua den gure esku hartzea, gure zaintza, gure hori jarrera positiboa naturarekiko. Josep Beuys izan zen aktivista berde bat oso garrantzitsua, eta berak ulertzen zuen artea ere pertsonen kontzientzia eta gizarteko hainbat aldaketa sortzeko tresna bezala. Eta orduan nik uste dut, asmo hori ekarri nuen, guk orduan ez genekien, oinez basoa martxan jarri genuen, ez genuen ezagutzen esperientzia, ondoren ezagutu genuen, ez? Eta orduan ikusten duzu, hori, ez? Ikuspuntu oso desberdinetatik, ez? Artearen bidez, hezkuntzaren bidez, ingurugiraren bidez, iritsi gaitezkeela, honelako, ez dakit, ez? Egitasmoak aurrera eramatera. Gainera zuek 50.000, ez? Eta bere ritmoa azkartu duzu, Nik uste dut hori da, ez? Ikusita zenbat kostatu zen Alemanian 7.000 haritz horiek landatzea 5 urte behar izan ziren museoaren aurretik basaltozko pizarik kentzeko, egia da gurea izan dela gutxi gora bera, hori, ez? Beraiek 5 urte behar izan zituzen asmori egiteko, guk lortu dugu gutxi gora bera hori egitea urte betean, ez? Hori izan delako gutxi gora eraman dugun bataz bestekoa. 10 urte hauetan, esan dugu 50.000 zuhaitz landatu ditugula. Oso ongi, orduan oso azkar zuazte. Eta orain etorkizunera begira, ze asmo dituzte honekin jarraitzea, ez? Baina ezakit pixkat nolabait aldatuko den, norabidez, ala printzipioz? Bueno, nik uste dut ideia garatzen ari dela, eta bai egokitzen ari gara esperientzia desberdinetara, adibidez, Lizarran izan dugu, azkeneko Nafarroineza, eta asmo hau orain eramango da aurrera. Ze beti, oinez baso hau landatzen dira, noski, zuhaitzak landatzeko sasoirik egokienean ez dira landatzen uztailan. Horregatik orain, asmo hori oraintxe eramango da aurrera, hori ez, neguaren hasieran, udaberria baino lehen. Momentu honetan, Lizarraldean egingo den esku hartzea izango da, ez Lizarran bertan, baizik eta inguruko 2 herritan, Antzinen eta beste herria orain ez dugu gogoratzen, eta egon dira 2 lursail oso zabalak makalak landatzen zituztenak, oso ekoizpen basatia esango genuke, orduan kendu dira makal horiek, eta horien ordez landatuko dira bertako espeziak. Orduan hori da ere aurten hartu den bidea, egon da elkarlan oso handia bertako udalekin, eta orduan esaten duzuna, ez? Bai, proiektua aldakorra da eta egokitzen da inguruan eman daitezkeen
egoera desberdinetara. Orduan ikusten joan beharko da, ez? Nola Hori da, bai. Gizartea, imaginatzen du. Eta egia da, proiektu honek, harrera ona dauka ere ikastolako familien artean, zuhaitz hauek familiek eros egiten dituzte. Familia bakoitzak zuhaitz bat erosten du, eta nolabait bera da zuhaitz horren aita-puntakoa, ez da nola esango genukeen, gazteleraz padrino, ez? Badauka hori. Badauka aita-puntako zuhaitz bat, eta hori da bere ekarpena, ez? Orduan, nik uste dut hor hasten dela ere lana, eta hor hasten da lehenengo kontzientzia, ez? Zuhaitzen landaketa garrantzitsua dela, ikasle, familiek, zuhaitz horiek erosi egin behar dituzte, gero landatu egiten dira, jarraipena egiten da, eta nik uste dut balio garrantzitsua lantzen direla, ze zuhaitz bat landatzeak dakar pazientzia izatea, ze zuhaitz batek behar du bere denbora, bere zainketa, bere prozesua, joateko handitzen, da heltzeko bere sasoirik ondienera. Orduan ikusten dut, balore hori garrantzitsua dela, eta honekin lotuta garrantzitsua da ere zainketarena. Ez da nahikoa esan duzuleen zuhaitz bat landatu eta haztea. Zuhaitz hori ureztatu egin behar da, zaindu egin behar da, inguruan dituen belar txarrakantu egin behar zaizkio, ito ez dezaten. Orduan, nik uste dut pandemia honetan ere ikasi dugula, ze garrantzitsua den zaintzea, zaintzea gure burua, zaintzea gure ingurukoak, laguntzea, elkarri beharra izan dutenean, eta orduan ikustu dut hori bera ere natur gauzekin ari garenean oso garrantzitsua dela, zaintzea, babestea, eta bar, eta orduan ikustu dut hor sortzen diren interakzio horiek azkenean ematen dutela hori, balio garrantzitsuen lanketa bat. Eta azken finean ez, horiek dira ere zuek lantzen dituzuenak egunerokotasunean. Horia, nik uste dut hezkuntzak hori duela, eta agian ditugun kurrikulumek ez dute tarte handiegirik izan zaintzen inguruan, eta agian uste dut pandemia honek ere erakutsi digula ze garrantzitsua den zainketaren kontzeptu hau txertatzea eta integratzea ere gure egunerokotasunean. Ikusi dugulako hori benetan elementu ezinbesteko badela, Aipatu dugu norberarekin errespetua, beraz norberaren zainketa oso garrantzitsua da. Aipatu dugu besteekiko errespetua eta besteak errespetatzea, besteak zaintzeare ze garrantzitsua den, eta nik uste dut aipatu dugula baita ere naturarekiko errespetua. Beraz, balio hauek daude gure egunerokoan, eta nik uste dut garrantzitsua dela jarraitzea horren lanketan, eta zabaltzea, eta ez geratzea gure hezkuntza, gure eskoletako, gure ikastoletako lau hormen artean, atera egin behar gara, eta nik uste dut oinez basoa dela ere horren adibide bat, ikastolatik kanpo, ikastetxeetatik kanpo, baditugula esparru oso garrantzitsuak, eta horietan ikasleak dutenean kontaktu zuzena lurrarekin, naturarekin, animaliekin, zainketarekin asko ikasten dutela, eta ez dela bakarrik liburu bat, edo ez dakit, ariketa bat paperean egiten duguna, daukagun baliabide bakarra ikasteko. Eta nik uste dut hori ere, joan behar garela gero eta gehiago baliatzen. Eta pandemiak ere hori erakutsi digu, kanpora atera behar izan dugula askotan, espazio itxietatik urrundu nahian, Orduan nik uste dut, oinez basoak ere hori badaukala, asmo hori. Ikastolatik kanpo, ikastetxetik kanpo, ikas dezakegula asko eta askotan gela barruan baino gehiago. Argi dago ez, orduan zer dela eta eman dizueten sari hau, hainbeste arrazoi daude ez? Nik uste dut hori dela aipatu zutena eta bidali zigutena idatziz, duen ideia bera, izan duen bilakaera urte guzti hauetan, ez dela horrelako asmo bat sortu zena behin desagertu dena, ja baduela historiko bat, zuhaitz asko landatu direla, ja 10 baso ere ja landatuta daudela, hone badaukaela, badituela ere nolabait saretze bat sortu duela, enpresek ere erosi dituzte zuhaitzak, unibertsitateak sortu du honen inguruko egitasmo sendo bat, sortu du web horri bat ere, esan dut, orduan izan du proiekzio zabal bat eta zabaldu da mundu ezberdinetara, hezkuntzara,
eta sortu dira sareak, ez? Nafar Gobernuaren artean, udalen artean, orduan, bada proiektu bat, hori, zabalpen handia izan duena, ez? Poliki joan dena, baina lortu duena, hori, ez? Nolabait, ja lerrotuta egotea, eta sustraiak bota izana ere gure komunitatean. Oso ongi esana gainera, justu, sustraiak. Ez dakit ez, proiektu honi buruz, edo egitasmo honi buruz, horrela zerbait faltaren aipatzeko garrantzitsua dena, nik uste dut nahiko argi gelditu dela, ez? Zertan datzan eta nola sortu zen ere, ze bilakaera izan duen. Ba, nik uste dut hori datu asko eman genitzazkeen, landatu diren barietateak da bat, landu diren espeziak, ze animalik ere ja aurkitu duten, ez dakit ez, bizilekua baso horietan. Nik uste dut, ja aipatu dugula hori ez, zein den bere helburua, zein den bere funtzionatzeko modua, eta egia da oso eskertua gaudegu Orreaga Fundazioak bere ez dakit, sari hau gugan jarri izanagatik eta pentsatzeagatik, ez? Eta oso hunkigarria izan zen ere, eman zizkiguten arrazoiak sari hori emateko, bai. Indar gehiago orduan, datuzen basoak. Hau da, impulso hartzeko beste elementu bat bidean, bai. Primeran, ez dakit hemen utziko dugunez, agian bai, eta... Primeran, bai. Urrengo batean, kontatuko dizkiguzu gauza berriak. Oso ongi. Plazer bada zuekin egotea hemen. Mila esker. Mila esker zuei. Beste bat arte.